Argiaren podcastak. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Egunon el punto. Gabon agora. Arratsaldeon, Asier. Kaixo, ongi etorri. Oroimen histerikoa da eta gaur jende mota berezi batez hitzen behar dugula uste dut, inoratzean izan gabe, adibidez borra bat eskuan dutela, korrika kalera ateratzen, kalera korrika egitera ateratzen den jende mota horretaz. Ez dakizu multzo horretakoa zaren? Bai, baino tarte oso laburrean aurten, lehenengoz eta uste dut azkenengoz, izena eman dut Lilatonen, eta damutzen ari naiz dagoeneko. Oso ikoa. Bueno, gaur Euskal Herriko Kirol Nazional berriaz pizkatitzen behar dugu, edo kosmopaleto eraz esan da, running, footing, eta alako gauzetaz, eta bereziki edo zehazki modalitaterik eragien ezagunena, maratoiaz. Hori da, eta maratoiaz hitz egiteko, nondik hasiko gera, maratonen, ez? Hasieratik. Maratonen, Grezian, Kristaurreko 880 urtean. Eta urte hortan, atenastarrak eta pertsiarrak elkarren aurka borrokatu ziren, maratongo guduan, atenastarrek irabazi zuten, eta garaipelan lortuta, Filipides soldadua Atenasera bidali zuten, berri ona ematera, eta kondairak dionez behintzat, maratonetik Atenasera dauden 50 kilometro inguru hori korrika egin ondoren, iritsi zen, irabazi dugu esan omen zuen, eta antxe hiltzen nekezia jota. Garai bateko telegram edo WhatsAppa zen Filipides, ezta? Filipides zen hemerodromoa. Hemerodromoak ziren antzinako Greziako mezulari korrikalariak, eta beraz, esan dezakegu, Filipides korrikalari profesionala zela. Orduan zergatik hiltzen 50 kilometro korrika eginda. Kontua da, aurreko bi egunetan 250 kilometro inguru eginarazi zizkiotela, gero gainera guduan ere borrokatu behar izan zuela, eta orduan normala bizirik ez ateratzea, eta azkenean berari geratu zaiona da, gaur egun hemerodromo garaikide askori, esaterako Amazonekoi gertatzen zaiena, ez da, esplotatua daudela. Bai. Ados, langileen esplotazioa antza ez da asko aldatu 2005 urte hauetan, eta aldatu ez dena, edo aldatu dena, horren argituko dugu da, maratonen distantzia. Hori da, maratoiaren distantzia gaur egun da, dira 52 kilometro eta 185 metro. Berez, maraton eta Atenasen artean 50 kilometro inguru daude, eta lehengo maratoi modernoetan, lehengo joko olimpiko modernoetan, maratoia egin zuten 50 kilometro ingurukoa, metroa gora, metroa bera. Baina monarkia britainiarra etorri zen, eta ark luzatu zuen lasterketa. God save the Queen, the fascist regime. They made you a moron, a potential H-bomb. God save the Queen, she ain't no human being, and there's no future in England's dreaming. Well, don't be told what you want, don't be told what you need. There's no future for you. 1908an Londreseko joko olimpikoetan, Windsorretik Londresera 50 kilometro inguruko ibilbidea egina izan zuten maratoierako, aprobetxatu errege familia Windsorren bizi zela. Orduan, lasterketa errege jauregitik abiatuta, eta White City estadiora bidean, guztira 52 kilometro eta 185 metro egin behar zituzten. Zertarako, errege familiak etxetik atera gabe, leihopetik, balkoitik, ikusteko. Azkenean da, atletei aleginik handiena eskatzen zien
lasterketarako aukeratu zuten errege familiari alegin gutxien eskatzen zion distantzia. Berriz ere, monarkia uberales, ez? Bai, eta pentsatuko dugu, bueno, 100 kilometro eginda zer dira 2 kilometro gehiago, ez? Ja. Ba, nik uste dut maratoiaren historian, maratoilari asko 100 kilometrora iritsita gogoratu dela errege familiaz, eta beren arbaso guztiez, eta besteak beste urte hortan bertan. 1908ko maratoi hartan, Dorando Pietri, italiarrak, 39. Kilometroan, hartu zuen lasterketa burua, eta 40. Kilometroan ere errazari zen, baina estadiora iristean, patxalaldi bat izan zuen, behin eta berriro erori zen, eta inguruko gizonek, lagundu zioten altxatzen, ez? Eta artean gaina zegoen personaje ezagun bat, Arthur Conan Doyle idazlea. Ara. Eta hori argazkia badaude, eta argazkitan ikusten da nola lagundu zioten, irabazi zuen, baina gero azkenean deskalifikatu egin zuten, ezin dutelako atletek kanpoko laguntzari jaso. Bueno, deskalifikatu bai, baina egunero ez daitu altzatzen laguntzen Sherlock Holmesek, ez? Hori da. Sari horrekin gera dadila, gizona zikera. Bai, eta ikusi dugu maratoia luzatu zuela errege familiak, baina maratoi luzena agian emakumeen maratoia izan da, hain zuzen ere maratoia egitea lortzeko. Eta esan dezakegu Pierre de Coubertin, ez? Olimpismoaren aita, eta arke espiritu olimpikoa kutsatu zuela, baina espiritu misoginoa esan dezagun ere bai, ez? Orduan datu bat, 1908ko joko haietan, guztira 2035 atletek parte hartu zuten, eta horietatik 36 bakarrik izan ziren emakumeak. Emakumezkoen maratoia egiten lehen joko olimpikoak izan ziren 1984ko Los Angeleseko jokoak. Atzo, hori da, atzo. Erreferentzia bat jartzeagatik, oraintxe entzun dugu Beyoncé kantatzen, ez? Beyoncé jaio zenean, oraindikan emakumezkoen maratoia etzen kirol olimpikoa. Ja. Agian erreferentzia bezala erabili behar dugu hemendik aurrera Beyoncé. Bai, Kristo aurreko eta Kristo ondorengo beharrean, ez? Beyoncé aurreko eta Beyoncé. Orduan, esan bezala, Beyoncé ondorengo hirugarren urtean egintzen lehenengoz emakumezko maratoi olimpikoa. Bai. Egia da, lehenago beste maratoi batzuetan parte hartu zutela emakumeek, eta zehazki Bostonekoan ikuste dela munduko maratoirik ezagunena, bai. Eta haiek eman zieten eukera, emakumei, ez dakit ondo esan dudan, antolatzaileek ez zeuden oso prest usteko, baina, bueno, kostata azkenean lortu zuten. Metriki mailuren bat agian tartean, ez? Bai, lehenengoa izan zen 1976ko apirilaren 19, eta Bobby Gibb izeneko 23 urteko neska gazte batek, erabaki zuen, anaiaren xortak eta txanodun jertxe bat jantzi, eta abia puntuaren inguruan, zuaizka baten atzean gordetzea. Ikusi zuenean korrikalari desente erdia edo pasazirela, erabaki zuen lasterketan sartzea, orduan ingurukoa konturatu ziren emakumea zela, eta erabaki zuen, txanodun jertxea kentzea, eta azkenean lortu zuen... Amaiera heltzea. Bai, eta gaineraneko denbora ona eginez, 3 ordu, 22 minutu eta 40 segundu. Eta gainera, hori korrikalari gehienek eta publikoan ere, txalo artean jaso zuten, eta gaur egun egia da onartzen diotela, ez? Lehen emakume bezala? Bai, baina garai hortan ez, dortxarik ere zeukan, hau da, izenik etzun eman. Desobedientzia? Bai. Ez? Eta hurrengo artean gainera berriro atera zen. Eta antzeko demora egin zuen, eta baina urte hartan 77ko Bostongo maratoian beste emakume bat ere atera zen. Catherine Switzer, ez zuen nahi demora ona egin, ordu bete gehiago edo bere izan zuen, baina beste marka
ba hori, garrantzitsu bat utzi zuen. Zagozen lekuen bizi berri betegin jozu ezara makalan. Zagozen lekuen seiorik barik joan dudan karnau hartu isu. Barruko ilusioak zeuretzat eta zeurientzat dire, eta zeuen jabuz arduratuz eingo zuen izize barreka sufritzen. Esan bezala, Catherine Schwitzerrek beste marka bat jarri zuen, denboraldetik etzen oso nahi izan, baina Catherine Schwitzerrek lortu zuena zen dortxala eramatea soinean. Hau da, izena ematea lortu zuen. Eta nola lortu zuen? Beste trampatxo bat, seguru. Bai, gure makinistak bezala, berak ere inizialak erabili zituen, eta K.V. Schwitzer inizialak erabiliz lortu zuen dortxala. Izenik gabe esomen du genororik, ez? Hori da. Bobby Gibek ere, zeukan, izen neutroa zeukan, utzi zaion hori bururatu. Zoitaz, atzean ondo zegoen. Kontua da hori, 261 garren dortxala zeramala soinean, eta gainera zenbaki hori historikoa bihurtu da, ez, gerora. Kontua da, ba hori, maratoia abiatu zen, eta 5 kilometro inguru egin zituenean edo, Joksenpel izeneko lasterketako epailea jarri zitzaion parean, eta esan zion maratoia utzi bertzuela. Patriarkaturen izenian. Bai. Ez dut esan, baina egia da Gibek aurreko urtean, maratoia baina pare bat hilabete lehenago, idatzi ziola, lasterketako, ez, Bostongo lasterketako zuzendariari, Will Clooneyri, eskatzeko baimena. Eta esan zion hark emakumezkoak ez zirela gai. Ez zirela gai? Ez, maratoia egiteko. Ja. Badakigu ja, erakutsi zuela, bai urte hortan da bai urrengoan gaizela. Eta Catherine Schwitzer ere, hortan zebilen, ez, hori demostratu nahian, baina esan bezala, 5 kilometro hortan esan zioten ezetz. Bera jarraitu zuen, eta orduan, epaileak zer egin zuen, gerritik heldu zion. Epaileak? Bai. Plakajea egin zion. Horrela argazki polit bat dago, ikusgai, edo zinek bilatzen baldin badu, hor ikusten da. Tom Miller, Schwitzerren mutilaguna haren alboan zijoan, orduan ark epaileari bultza egin zion, eta orduan korrikalarik inguratu zuten, eta horrela lortu zuten dene batera helmugara iristea. Jakina orduan ere ez zuten ofizialtzat jo, eta ez, gerora bai aitortu diote egindakoa, baina oraindik ere, beste 5 urte pasa behar izan zuten. Onartu arte. Bai, 1972ko Bostongo maratoian, lehenengo aldiz emakumeek ofizialki partea hartu ahal izan zuten. Eta izan zen argazki horregatik, hau da, Gibek egina zuen hori, ez? Eta berria, Bizpahiru, ez, komunikabide lokaletan agertu zen, aipatu zen, labur, eta ez zuen oi hartzunik izan. Baina epailea, Schwitzerri, ez, gerritik tiraka, argazki horre bai indarra handia izan zuela, eta lagundu zuela, pixka bat borroka hortan, ez? Zeunak diren gizonak, ez? Horten ere, arazotan dauden emakumeak laguntzeko beti gertu, eta batez argazkena gertzeko ere beti prest. Bai, hori da, ez da, egin diogu errepasoa maratoiaren historiari, eta utzi dizkigu 2 argazki, ez? Bata 1908an, gizonezko bat, ezinean, helmugara ezin iritsi, eta beste gizonezko batzuk, laguntzen, hori da. Eta handikan ia 60 urtera, alderantziz, ez? Emakume bat ezinean, ez? Erabat gai, korrika jarraitzeko, baina gizon bat oztopatzen, eta hori, ez, maratoia bukatu ez ezan. Bai, bueno, holase, guazen korrika egitera, ez? Oste zein behar dugu? Bai, nik uste podcast hau argitaratzerako ja Lilatona eginda egongo dela. Eginda izango duzula. Espero dut baietz, eta espero dut Filipides bat ez egitea. Agur. Agur, bai.
Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea bultzatu nahi baduzu, egin zaitez Argiako kide.